Irailaren batera bitartekoa zen, hain justu. Giro iderrik izango zen, bere ikazkalean ere bai, baina batez ere Aldameneko 31an, Trinidadean, San Jeronimon eta Enparauetan. Dena den petardo moduko haien estanda baino bitxiagoa iruditu zitzaion, ongi harpatuzkeo, pentsatu zuen paseilloan barrena balkoia bidean zijoala, sumatzen zen beste harako arrabots, sorgor eta etengabe ura. Zarata ez oso zorrotz, baina bai zartakari ura, zer ote zen. Eta argitasun ura, lehioan barrena, patio aldetik, gela barruraino sartzen ere ikusi berri zuena. Edozein argi joko, edozein berbera muntaia, pentsatu zuen, naiz eta hori ere egia, Plaza Konstigo tabernetako terrazak beste aldera begiragon, eta ez hain zuzen bere etxeko patio aldera, baina dena dela, Salan barrena balkoira iriste hartzegoela ordea, zergatiaren zergatia ziplo aurkeztu zitzaion begien bizten. Baita adimenaren erdian argi egin ere, egiaztapen ura etzegoen, batez usatzerik, benetakoari irudipen huts irudiaraziz, balkoia zabaldu zuen. Sua, garrasiak, sua, tiroak, sua non nahi, inguruko eta bertako etxe guztietan. Peta zistrin batzuek, honen besterainoko aluzinea eragin dezaketerik ere, izan zen ekaitzen lehendabiziko pentsamentua, erdi irribarre batez, aurrez aurreko etxe kiskaltzearretik aurpegiraino zetorkion sulamaren bafada itogarriari aurre eginez. Eztulka hasi zen ordea, benetan eztulka, eta txinpar batek benetan errezion ezkerbesoko larmintza, eta goritasun gorri hark benetan sumindu eta negartarazi zizkion begiak. Atzera egin zuen, balkoia braust itxita. 088 telefono zenbakia, etorri zitzaion gogora, aurrena, orain dela 20 urtekoa, Erkiman ere, pentsatu zuen bere artean, zipaioi deitu beharra ere laguntza eske, aita, ama, sua, oio egin zuen, behin birritan salan telefonorik ez, amak aldatuko zuen tokiz, ama, aita, esnatu, sua data, pasilloan ere telefonorik ez, ze kristo. Gurasoen gelako atea ukabilkatu zuen, aita, ama, korri azkar, inork erantzutez, beno, ikaitz, lasai adi, ametsetan nahi aiz, eta bere alaxe esnatuko aiz. Hori duk dena, jode, lasai. Pasilloko paretaren kontra bermatu zuen burua, beso baten gainean eta begiak itxi. Izerditan beroaren beroz, arnasastuka eta ektobeharraren beharraz eztulka egin zion berriro. Garrasiak hurbilagoa ditu zituen orduan, beko eskailera burutik edo eskalatzetik urrutien zela. Garrasiak eta oiuak eta barrialgarak eta... Baina ez du posible, ez du posible. Gurasoen gelara berrairo, ateura etzen betikoa. Asko zere pisuagoa, lodiagoa, zakarragoa zenura eta maratileura non ta amak aldatu berria etzuen. Ama, aita, lo altzaudete ala, galdetu zuen, pareta aldean aztamuka, argiaren etengailuaren bila alferrik. Dunbullo bat ikusi zuen lurrean etzan da kalerako lehiotik gero eta urbilago, gero eta kiskalgarriago ageri zen zutearen argitan. Hotzikara sentitu zuen ala ere. Gizon bat zen, dunbullura, gizon bat odolputzu baten erdian ahoa zabalik, begiak zabalik, gizon hil bat. Ama, hoxe lehendabizi begiratu eta ziurtatu nahi izan zuena. Ez, amaren arrastorik ez. Makurtu zen bere honetan hilik zetzanaren gana, baina ez ura etzen aita, beste tipo bat zen. Oso arraro jantzita, azpantar txuriekin, txupa moduko txaleko edo zer batekin, patilla luzeekin, baina zer da, baina erotinan lauke edo, ze kristo. Zablasteko gana jozien bere bi masailei. Ez nadi, ekaitz, ez nadi, nahikoa duk aurkoz broma. Kaleko atea kolpatzen ari ziren ordea, eta arestiko oiuak, eta arestiko barrealgarak, eta arestiko mozkorkanta beraren lelo lakarra dozena bat, ez tarritatik jalkia, eta bota urratzen durundiak eskaileretan gora. Baina zer da, eslinderren lista edo zer okeria petralmota dau gero, pentsatu zuen. Agian txiste desgaraitar batek aztikeri eura hiena lezakelakoa, baina ahots arrotz haiek antxe, gero eta hurbiltzenago. But where are you going? We have been through this house before. Passez-vous, monsieur le Portugais, tirez les premières. Muito obrigado, Sergeant Mongelis. But we don't get any interest. Pasilloraino sartuak ziren jadanik baina.
Eta bera, gela arrotza hartan, gurasoena etzen gurasoen gela hartan, lehioa zabalik, liburua zoroitu zen. Gau hartan bizirik irauteko bi modu omentzu den bakarrik. Teilatura igo edo komuneko zuloan sartu. Azkar, eskerrak azkeneko bisuan bizi ziren. Leiotik gora, teilatu egaleraino, aretsi heldu, ertzeko teila batek utxegin ordea, eta ia, lagundu mesedez, lagundu, erregutu zuen ekaitzek, erdi xuxurlaka. Teilatu aldera burua nola ala altxatuz, oinak airean, oinarria galduta, gorputz osoari eskuen heldulekua txikiari ezbesteri esker eutxiz. Baina ezin izango zuen horrela luzaroan iraun, hori bazekien, zenak batez ere, baina baita ehundaka pelikulak ere ala erakutsita, ene norbait izango altzenan goia, ene herritarren bat, etxekoren bat, ama bera agian, lagundu, beko soldadu sarraskitzaile haiek ezentzuteko moduan, baina lagundu mesedez. Lau teilatu gainean, absurdoa zen. Hobe bere burua erortzen ustea. Oean esnatuko aiz ekaitz, hau ametsa duk. Ilargia erdian, sustoa eta kito. Baina atzamar minberatuak, dardartzen hasiak, atxikiari usteko zorian eta izardi emateura, hotzikara ura benetakoa. Hau benetakoa duk. Larritasun hau benetakoa duk. Inurrategia nahiago goratu zitzaizkion lotxaren izotz paretari itxatxiak, baina niez nauk eskalazalea, beha jo behar diat. Eta zu goruntz begira lagundu, bi itzal antxe hurbil. Beso banatatik heldu zioten bi emakume haiek, eta goraino igotzen lagundu, kostata badare. Mila esker, teilatu gainean zutitu zenean ez dago zeri, bi neskatxa ziren, izubi begiz, baina esperantza zantzuz ere, begira zegozkionak, mela eginda eta hotzez dardarka, euriari baitzuen zirrizarra, euriari esker, klaro, horrexigatik etzen Donostia osoa erabat kiskali gau hartan, pentsatu zuen une batez. Zeintzerazu, galdetu zion batak, nola dezu grazia, besteak, ene, bai politia direla, biak ere, zarrastatu zen ekaitz bere artean. Aieteko bat gainera, ene, iguala zenta. Diferente jantzita, baina berdina, ark, hile motxa, mototx nimino bat sorbaldaraino zintziri zuela, eta honek hile luzea berez, baina euritan txirriatuare bazeukanez, bekoki belarri garondora erabat itxatxia, baina itxura berbera zen, eta antza ezin ikaragarriagoa, birra basoa eskuan edukitzea falta zitzaion hori bagarrik arratsalde hartako neska ura bera izateko. Birra basoa eta noski, alaiagotasuna honako erabat izutua baizegoen ez ura bezala, barre irribarrezka eta rastafari memeloarekin txantxaka. Balkoitik ezin izan azien, haren begiei behar bezala erreparatu, baina orain beren aurrean zituenak, baino ederragoak ez ziren izango eta, saltatu ingo du pixka bat, bi neska horiekin nola eta azkenian, han tximinian edo teilatu gainean edo alako bilera koskor bat edo egiten, eta nola irten daiteken, eta ekaitzi ogorritzen zaio, honena dela, hildako soldaduen mozorroa jantzita, eta gero handik ateratzea, Donostiatik ateratzea, Lehorreko atetik aiete aldera, eta horrela. Eta, hor, hasten dira, elkarrizketa horietan, aizue baina esan zeien, esaltzen eta konturatzen, hemen arriskoak ikaragarrian gaudela, edo zaudetela, hobeto esan da, zuek batez ere, Donostiatik irten beharra dago, ederra mutilonen ateraldia, batek, berorrek bidia liberen undaguan erakutsiko baligu agilean, beste batek, gure Fernando errege maitiaren tropa gloriosuetako galaia zalako hangu, eta begirak iton begira, mutilko eskor pantas josua besteik ezten, hirugarren batek, edadean aurreratu xamartuak, hoxe dela pantasi josua, eta lainez osua gainera, baina nola egon zaitezkete hemen besoak antxumaturik, berriketan ezer egin gabe, aizute eta ezote dugu izango gure galaia hau prantzesa, errepatu aldi jozuen nola hitz egiten duen, ez du prantzesa euskaldunak bezala hitz egiten. Ijaki, Mari Sargenta horrek, iren obilori
piarrez edo hortxe goian egongo den bai gazteluan sartuta bere nobila hemen defenditu beharrian. Zeinek esan behartzigun guri, Frantzisen anparuan egotia deseiatuko gendunik. Ateratzen dira hortikan, ikazkalea zeharkatu. Narrika izkinaraino iritsi, 3 elkarrekin. Kapeluak bai, bere alaxe aurkitu zituzten, baita ofizialen baten kapa bat ere. Neskabilak, oraindik zutan ez zeuden etxen ondo-ondotik, mutila pixka bat kale erdirago, balantzaka, ordia bailijuan itxura eginez. Andre Pantxikaren okindegi paretik pasazirenean planto, hango soldadu tropelak, hango garasiak. San Bizente kaleraino jarraitua izan zuten, hala ere, nola edo hala. Larrañaga txokolateroa ikusi zuten lurrean hilda. Baita bikendi praktikantea ere parrokian atejoka, berak zaindutako prisionero ingeles eta portugesek lagunduko ziotelakoan. Andrea hil ziotela, zioen garasika, eta orain alaba bortxatu nahi zutela, ama hilaren ohe berean. San Juan kalera egin zuten iskin, baina han berriro gelditu behar, ingeles talde handi bat ikusi baitzuten beraiek zeuden aldera hurbiltzen. Zuzi moduko bina zekartzaten soldadu guztiak eskubanatan, fusila bizkarean tertziatua eta banan-banan etxe guztietako sotoetan sartzen ari ziren, beste kale muturrekoetan eskutatu ziren gehientsuenak. Talde hartako batzuek ordea aurrera segitu zuten, 3 gazten pareraino iritsiz, San Bizente atzetik Trinidade kalerainoko asmotan onbait, baina ordurako 3 San Bizente San Juan iskinako paretaren kontra zeuden eserita, ekaitzek bere ingeles ofizialaren kaparekin neskabilen gorpuz txikiak tapatzen zituela. 3 aldiz egin zien oiu pasaeran. Urra, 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 mozkorra hotzaz, baita zuemaile haietako norbaiteko jartzun du ere, urra. Kalea utzi geratu zen une uraxe aprobetsatu zuten. Orain, guazen Juanixe, guazen begieder, bere txaraino korrika. Jakak, kasakak, kapak, kapeluak, zizpapare bat, sableren bat edo beste ere bai, azkan asko bildu zituzten denak. Pasatu nahu, ez? Bueno, bai. A ber. Bai, hola, zehatzen du. Eta, bueno, azkenian, bukaera bezala edo, hauxe, irakorriko zet. Ana Juanixek, dragoi frantses baten kapelu lumaduna buruan eta kapa gorria baitzera mazoinean. Zer dio, zein biet? Egon pixkat, nik itzein gode beraregin, dio, ekaitzek. Soldiers, ai nire ingles kaskarra, ai orain dela 2 urteko nire uda ikastaroa Cambridgeen, hemendik ia 200 urte barru, zerbaiterako baliako aldit. Keep free the way, I have to bring the prisoner to the headquarter. Ez du balio izan. Dene giratu dute buruan nire gana, denak hasi zaizkigu hurbiltzen, inguratzen. Korri, neska, korri, guazen hemedik. Ana Juanixek estropoz egin du ordea, lagundu diot nola edo ala altxatzen, korri katxalin, korri, begieder, atzetik ditugu, bertan ditugu, soto batetik, iskanbilak erakarrita beste soldado batzuek irten dute kalera, iesbidea moztu digute, Ana Juanixeri eta Biloi, borroka egin dut, sablearekin baten bati egin dio zauriren bat, baina ez dakit sablea manejatzen, zizpa luzea kargatu haute, ez dakit makilak izadara bilt, eta ozta dut astirik, kulata ukaldi alinmalea garondoan santitu, lurrera brauster hori eta konortea galdu baino lehen, Ana Juanixe ere harrapatu dutela ohartzeko. A girl, she's a girl. Horren beste ulertzeraino bedaren iriste naiz. Hemendik ia 200 urte barru, Cambridgeen egingo dudan ikastaro trinkoari esker. Horixe nire azken aurrekoaren aurreko pentsamentua, konortea